Lehendakariak salatu du Espainiar gobernua tematuta dabilela Euskadiko autogobernua ahuldu eta oztopatu nahian. Un intento permanente de inmiscuirse y debilitar también el autogobierno vasco. Eta azken hilabeteetan izandako 3 adibide jarri ditu. Lomce legea, Jaurlaritzak errekurritu berri duen estatuko kanpoko ekintza legea eta ertzaintzaren lan eskaintza publikoaren kontra Madrilek jarriko omen duen helegitea. Pero manifestamos nuestro hartazgo ante una actitud siempre y solo obstructiva. Jokabide horrek gogaituta duen arren, lehendakaria ez dago amore emateko prest. Gure autogobernua indartzen jarraitu egin behar dugu, eta ordenamendu juridikoa errespetatuz halaxe egingo dugu. Horren aritik, gaurkoz, 120 lanpostu betetzeko ertzaintzaren lan eskaintza publikoak aurrera segitzen du normaltasun osoz. El día 5 de julio, el próximo sábado, se llevarán a cabo las pruebas selectivas. Kopuru hori segurtasun batzordean Gasteiz eta Madrilgo gobernuek adostu zutela gogoratu du segurtasun sailburuak. Oztopua baina Ogasun ministerioan dago.